Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Urkulluk bota du beste behin ere bere jauregitik titularra. Funtzionarioei elkartasuna eskatu die, beraien lanpostua finkoa izanagatik sektore pribatuko langilegoarekin. Lehendakariak bere dorretik herri xumeari gerrikoa estutzeko eskatu dio beste behin. Eta Michel Lakuntzaela sindikatuko idazkari nagusiak esan duenez, Urkullu gezurretan ari da Euskal Autonomia Erkidegoko lanpostuen 1/3 ez baita finkoa, eta esan du errudun bila ari direla sektore publikoko langileen artean, langileriaren arteko talka sortzeko. Batzuei elkartasuna eskatzen die eta beste batzuei 22 milioi injektatu. Ertzaintzari adibidez. Inek jakinarazi du balantze ofizialean 1.200 hildako baino gehiago izan direla Euskal Autonomia Erkidegoan. Espainiar estatuan izandako heriotzak 24% dira 2019ko epe berarekin alderatuta 54.000 heriotza gehiago aurtengo lehen 21 asteetan. La Manada, urte eta erdiko kartzela zigorra beste gazte bati Pozo Blancon sexu abusuak egin, grabatu eta bideoa zabaltzeagatik. Iruñakoa etzen bakarra izan, han eta hemen jarraitu dute halakoak egiten. Fiskaltzak 3 urte eskatu arren 18 hilabete luzatuko zaie jada beste sexu erasoengatik betetzen ari diren 15 urteko kondena. Eta Italian 1610 inprimatutako liburu bat aurkitu dute. Euskarazko 100 hitz dituena. Mithridates de diferentes linguis edo horrelako zerbait. Izeneko liburua 17. mendean Zuritzen argitaratu zuten. Eta Kaspar Wasser teologo suitzarrak eta Mintzoa argitaletxeak erosi dute. Begi, bihotza, zahagi, etxea, idazkera latindarrez idatziak ageri dira, baina atentzio ematen du TZ edo H-aren erabilerak. Zenbait hitz gaur egun erabiltzen dugun moduan idatzita egoteak alegia. 1610, 4 mende, baino gehiago dira, Bartzelonak 1.000 euro inbertituko ditu elikatzeko eskubidea bermatzeko. Udalak Gurutze Gorria eta Caritasekin sinatu duen hitzarmen batean 500.000 euro erabiliko dituzte txanpon txarteletan. Beste 500.000 euroak COVID-19aren eraginez gizarte erakunde txikiek aurre egin behar izan dieten aparteko gastuei aurre egiteko bideratuko ditu Bartzelonako udalak. Eta adi, gure redakzioan txaloak entzun baititugu, lerroburu hau ahots gora irakurri dugunean. Adi, Osasun sektoreak Asturiasko printzesa saria errefusatu du eta erregei lapurtutakoa itzultzeko eskatu die. Twitterren traola baten bidez, mediku askok errefusatu dute saria, no quiero premios de ladrones edo ez dut lapurren saririk nahi dioena. Egunero jotasu lanean baldintza ez duinetan aritu diren osasun sektoreko langile askok lapurtutakoa itzultzeko eskatu diete monarkei Asturias sari hauetan, koroaren simbolo diren sarietan hain zuzen ere. Zoritxarrez gaur ere Kurdistandik berri latz bat datorkigu. 3 turkiarrek 20 urteko Barisakan kurdua labankadaz hil baitute. Ez dute argitu zergatik hil duten, lagun batzuekin otoitz egiten ari baitzen. Eta bihar hasiko da naiz kontzertuen ekimena lehen taldearekin, Gatiburekin. Gernikarrek irekiko dute streaming bidez emitituko den kontzertu sorta, bihar 9:30 Gatiburi buruzko saio berezia egingo dugu, bigarren kafea osatzen dugunok, eta 10:00 kontzertua ikusi ahal izango duzue, sarrera erosi duzuenak noski. Eta oraindik gara izabiltzate naiz.eu satarian eros ditzakezue sarrerak edo bono solidarioak gure musika talde jasan duten kolpeari buelta ematen laguntzeko. Beraz, animatu eta lagundu euskal musika taldeak. Aizuta, efemeride buruz ze? Ez aldegu ezer topatu gaur. Bai, noski, entzun. Gaurko egunez duela 10 urte lortu zuen filmin plataformak lehen arpidetza. 10 bat geroago zine eta telesailen plataformak katalogoa zabaldu eta tarifak merketu ditu. Nork pentsatuko zuen, duela 10 urte ikusentzunezko edukia kontsumitu alizateko ordaintzeko prest geundekenik. Eta hauek gaurko egunarekin lotutako albiste esanguratsuak. Adi! 36 urte atzera, 1984an kaleratu zuen Bruce Springsteenek Born in the USA albuma 7. lana izan zen hura eta beste 19 disko kaleratu ditu ordutik, 25 disko guztira. Hala ere, Born in the USA izan da bere lan arrakastatsuena. 87an berriz Jeff Buckley musikariaren gorpua topatu zuten Mississippi ibaian. Maiatzaren 29tik zegoen desagertuta. Eta eskuz idatzitako poema eta eskutitzen zale garen ontzat da albiste hau. Gaurko egunez duela 6 urte 125.000 eurotik gora ordaindu zituen New Yorkeko enkante batean John Lennonek idatzitako
poema batengatik. Defat, Budgi izenekoa estimatzen zutena, baino askoz gehiago ordaindu zuten erosleek. Iaz ekainaren 4 batez koroatu zuten Forbes aldizkarian Jay-Z hip-hop munduko lehen milioidun izan ere, sekulako imperioa du montatuta abeslariak, kirol kudeaketa enpresak, Uber, Tidal plataforma, denetik. Horrek ez du behar Urkulluk eskatzen duen ahalegin berezirik. Erresa, sentzilu eta familia guztientzako. Ai, peio. Pello, logalen auketa, jinen izan oera. Bueno, ze, gatilluak prest? Ekainak 4 ditu gaur eta osteguna da. Zuekin, Inigo Asensio, Iepa, kaixo, arratsaldeon guztioi. Inigo Etxarri, Atxalde onden hori, zemuz gea. Arrate Hernández, Kaixo denoi! Amagotxa besterik etzen. Asensio gogotsu zaude azteko. Bai, arratsaldeon guztioi, entzuleoi gure agurrik beroena eta ongi etorria, baina aizue, lehendakariak aipatu du, langile publikoak, ez aize, badakizue zertan den hortzaindegien kontua? Kri. Oia, eman kilkerren botoi. duzu, ba? Nik ere ez dakit. Ordu? Eta zergatik Ja, ez duzu, zari bada? bota ez. Eske, entzule batek idatzi du galdetu zaizue. Etxarri eta arrate ez da, biume bezala horre Ara. besoarekin jolasean. Lotura tontoa biztan. Qué guapoa dan, stream Behitu eta beste entzule batek Behitu ze beso idazten dugu. puskadakate. Kontxoli de Montre, denak batera. Kontxoli de Montre, nahikoa da. Inigo Etxarri. Bai. Ez ere distantziak pixka mantendu behar. Claro. Bi metro dauzkagu, Bai. Beso luzeak gara. Hombre, Bat koma bost. bakizu hor markatzen beste du kamera bat dagoela, ez? Bai. Proportzioan begiratuko balute. Bai. Hombre, etxarriren imaka 37 pulgadakoa da. Bai, eta burua ere, bai. Bueno, esandakoa, ongitorri guztioi, gaur osteguna, astea pixkana jaten ari gara, baina jateko edo dastatzeko besan da gaur, badaukagu eduki pila eta gustokoa. Hori bai, hortan murgildo horretik zerari helduko diogu, Ohiturei, gure tradizioari. maite dutei. Tradizioari eutxi behar diegu. Nok prestatu ditu gaur? Denok. Nik bai, zuke txarri prestatu Egunero duzu? denok. Ni bai, gaina biali dizut, WhatsAppera pintxatzeko orain. Bueno, gero, Zer? tokatzen zaitenean. Tokatzen zaidanean. Bidali dizut WhatsAppera. Bai? Ez que ez bazaude adi, nik hemen Ala. dela prestatua ekarri dut. Hemen, Asensio, egon bar da, Bueno, norrasiko da. Zu? Ni ez, beti betzela. Nik gaur Caitlin Prest dagoen Caitlin audio artista da bera, eta berarentzat joan ere maite duta, berak, ezaguna eginda edo podcastak
ekoitzi dituelako eta sortu eta bar, eta oso modu berezian, oso modu pertsonalean, baina, bueno, berak bere burua ez du podcast giletzat hartzen, edo ez bakarrik behintzat hori, baizik eta audio artista gisa. Eta, bueno, nik entzun ditut bere hainbat podcast eta asko gustatzen zaite bere estiloa, sentsazioa da, belarrira hitz egiten dizuten audio lanak egiten dituela, eta gainera, oso interesgarria da hitz egiten duelako, harremanei buruz, ezetzari buruz adibidez, ez? Nola emakume asko sentitu diren eta izan diren bortxatuak edo bortxaz egin dutela zerbait, ez? Haien oso gai intimoak lantzen ditu oso modu intimoan eta askotan fikziotik. Eta, oso proposamen interesgarriak egiten ditu, eta nik hemendik gomendatzen dizuet Caitlin Prest bera jarraitzea, orain gutxi Mermaid Palace izeneko konpainia sortu du, ez da podcast plataforma bakarrik, ez? Podcastak ere egiten dituzte, baina lehen aipatu dudan arrazoiaren gatik, behaiek esaten dute gertuago daudela antzerki konpainia izatetik. Egiten dituztelako audio sorkuntzak, antzerkian, podcastetan, normalean aurikularrekin entzuteko sorkuntzak, baina ez dutela denak podcast izan, ez dutela zertan. Eta entzuten ari garen hau da The Shadows izeneko podcastaren aurrerapena edo, eta da The Shadows da oso proposamen interesgarria, harreman erromantiko baten nondik norakoak kontatuko dira bertan, lehen pertsonan, norberaren baitakoak, kalekoak, etxekoak edo izarazpikoak, ez? Eta erromantizismoa nola normatik arago ere non topa daiteken eta aztertzen du, arakatzen du, eta oso interesgarria beraz, hori, gomendatzen dizuet, eta Caitlin Prestentzat nire maite duta. Ze ondo ez, Asensio? Ni primeran. Ondo, botadu nizketaldi honen ondoren, Zatozu, esazu, nik abesti bat nahi dut. Norbaitek entzungo... abesti bat nahi dutela esan dizut lehen, baina eman dit denbora gogoratzeko maite dut bat gehiago neukala nintzen gogoratzen. Zuk bakazu, honezu nik hitz egitea hola zuk presatzen dezu zuria eta... Eske, zu hasitze egiten eta nik intuituko dut gure WhatsApp zerrenda hortan dauden link guztietatik zein nahi duzun. Gidoian ere badago, Baina, bueno. Claro, eski gidoian idazten bali mezu, arratsaleko 6ak 5 gutxitan, ni arratsaleko, lauak 5 gutxitan, ni arratsaleko 5 gutxitan nago beste gauza 1000 prestatzen. Itxaron, ez hitz egin pluralean. Bueno, zuk ere holako bat egitea zu, Osea... Claro, nire lehenengo aldia da, orduan, bai, hori da, WhatsAppean galdetzen diazuna, bai, hori da. Bai, ez da. Baina nahi dezu... Nik azalduko dut, ditut bi maite dut. Lehenengoa da, eta hemendikan eskerrak eman nahi dizkiot YouTubeko Euskal Esret kontuari, ez dakit nor kudeatzen duen, baina ze lana hartzen duen, esplikatuko Esret zuketzen duten ezagutzen zertzan hau. Ez eta, nik ere maite dut. Esret da, existitzen dan abesti bat hartu eta gainetik, bideoklipa hartu adibidez, edo taldea zuzenan ari baldin bada, bideo hori hartu, eta gainetik bateria bat grabatu, bajoa grabatu, gitarra grabatu, ahotsa grabatu, eta berezko audioa ezabatzea. Orduan, Euskal Esret kontu honetan, topatu ditzakegu Berri Txarrak, Gatibu, Willis, eta olako taldeen esredak, hauen entzuten izate, Berriren oreka dibidez. Bueno, hau berez Gorka Urbizu zen. Eta hau maite dezu, Txarri. Hau maite dut, hau agian da Divertigarria. anti-irratia da, hau, ez dakit. Osea, kontraproducente izan daiteke, hau... Baina, norbait, siestan baldin badago, edo logurea baldin badauka norbaitek, eta ez baldin badu lorek egin nahi, nik uste esnatu degula.
Bai. Eta Eta esnatu dugu malaletxez gainera, esnatu dugu. Ezin ez du oietik jeiki siestatik honekin eta pauzik jeiki. hemen idatzi du Gotonek, brutala euskal erred, baten batek ezautzen du. Bueno, nigandik gertu gatzen da, baina, bueno. Dala, entzun, igo. Bai, zoragarria da. Eta hori, daude, gatibu fitorekin, eta, ostia, hartzen du denbora, sinkronizatzeko kolpe bakoitza bateriarena, txaston, eta gitarra, eta dena doa, sinkronizatua irudiarekin, baino gaizki. Hori da, baino gaizki. Eta orduan, esan duzu, daudela, hainbat euskal artista. Bai, eski guai dagoz, lan hartzen du, momentua den gorko horbizu gitarra eskatzen du kantatzeko, eta berriro gitarra jarri eta akordea sartzen du momentuan, txak, hortxe dago. Claro. Osea, bere lana dauka. Lana badauka, orain. Ez dakit nordan eroi hau, baino nire miresmena. Kaparik gabeko eroiek. Bai. Eta gurekin harremanetan jartzen baldin bazara, egingo dizugu tartetxo bat, hemen, Noski. aste hartetan adibidez. Noski. Akustikoen ondoren. Hori da. Plazerra izango da zu elkarrizketatzea. Bai. Eta bueno, hau izan da, lehenengo maite duta, entzulegoak, segurazki ezagutzen zuen zertzen esret kontzeptua zuek ez, baina bueno, orain ja badakizue. Eta bigarren maite duta da, gaur, Asensio, arrateri esan ditelako, 33. Hori bai da iruren multiploa, bida. Ja. Txarri, hor bastante beto zailtza. Bai. 33. saioa dugu, eta Iru. hemen pixkat jarriko naiz, pixkat Misterio musika behar duzu. Marzolianoa jarriko naiz. Ez dakit ezagutzen zuten Dark telesaia. Bai. Bueno, Nik hemen... dakit entzun dizu dalako Hemen zarki buruz hitz egiten, pasaitarbiak- saio bat eta beste. Ez que ja bukatu dut. Osa, 2 temporadak ikusi Jan ditugu. ditu, irentzi Bai, ditu. ikusi ditugu etxean, eta bueno, oso konbentzitu gaitu. Eta bueno, hor, 33arekin lotuta, bueno, ez dakinarentzako, esaten dute, nik ez dakit. Komentatzen da, seriean, eta interneten ere bai. 33 urtetik behin, eguzkia eta ilargiak koinziditzen dutela, ez? Ziklo baten, edo, bueno, zerotik aste bat... Bigarren kafe bat gertatzen dela, 33 urtetik behin, alegia. Ez? Bai, bale. Endinduan hortik, baina bal. Osa, 33 urtetik behin, ziklo berri bat hasten dela, eta bueno, hor, serie hortan, pues, komentatzen da, bueno, egiten erakusten da, ez? 33 urtetik behin, 33 urteko saltoak ematen direla, eta beste gabe. Denboran zehar salto egiten duen, aurrera eta atzera salto egiten duen... Aurrera atzera eta aurretago... Aurrera eta atzera salto egiten duen telesail bada, Dark, eta, bueno, 33 urteko aldea dago, orainalditik, iraganera, etorkizunera, eta bar. Ni oso hasieran nago bai. Claro. Eta orduan, hori da, pixka testu ingurua, eta horregatik gaur 33. saioa dugunez, baliatu nahi izan du hori azaltzeko. Así que Ez horregatik. gaurtik aurrera beste ziklo bat. Asensio? Asensio, zuk pasatik duzu 33ak? Zuk ez? Enik ez. Nik ere ez oraindik. Esango zenuke zure bizitzak bigarren kafe bat eman zuela 33 urte bete ondoren? Ez. Ez da betetzen orduan. Zagoen que bigarren kafe batean bizi naizela espaldi, baina hola 33en... Zapeti hausnartzen. Bueno, beti ez. Maybe once I thought I knew everything I needed. Bueno, Bruce Springsteenek Born in USA kaleratu zuenetik diskontara urte batzuk pasa ziren. The Rising diskoa Lonesome Day talde kantuarekin nire maite dut azalduko dizuet. Izan ere, gogorazi diazuelako, nire nerabe zaruan izan nuela liburu bat, izena zen Bruce Springsteen maitea. Eta zen... Euskaraz? Ez, itzule egin dut. Gaztelania zen. Ingeles ez dala eta baino ezkera. Gaztelania. Querido Bruce Springsteen izena zen. Eta ziren hainbat gutun, haren zale batek idazte zizkionak bere arazoak kontatzen, bere gurasoak banatzen ari ziren, eskolan ez zebilen gustora, ez zuen bere tokia gehiagia aurkitzen, eta Springsteen
bira batean zegoen, eta berak ez zuen esperantza hundirik inoiz ark bere gutun horiek jasoko ote zituen, ala ez, baino idazte hutsak, gutun horiek idazte hutsak laguntzen zion bere ezin egon ura lasaitzen, eta ez dizuet amaiera kontatuko, spoilerra egitea litzateke. Amaiera iristean harritu egingo zara. Hori da. It's alright, it's alright, it's alright, yeah. It's alright, it's alright, it's alright, yeah. It's alright, it's alright. Eta niretzat izan zen lehenengo liburua eta gero artista bera. Eta orduztik, Bruceen nahiko engantzatu izan, naiz? Pelikula hobea da, Zein, querido, liburuan ez. Ez que, orain dela oso gutxi, oso gomendagarria omen da, baina dauket ikusteko saio hasi genuenetik, eta hainbeste etxeko lan jartzen dizkigu, entre Marzolek eta saioak berak, baino, Western Stars, dokumental zoragarri bat, trailerra ikusi dut, diskoa entzun dut, baina dokumentala bera ez dut ikusi, eta egia da, bisualki oso ondo tratatzen duela, askotan, beste batean aipatu dut, ez? Entrevista bat egin, eta horre protagonista bera planoan euki beharrean, badaude gusto parlante delako hiek, saiesteko moduak, Spristinen dokumental honetan oso ondo lantzen da hori, eta sortzen dituzte alako metafora bisual, eta alako uneak, haren kontakizunak edo pixkate bisualki jazteko. Beraz, maite duta liburuari, Springsteeni, eta ea horrengo astean ikusten dudan pelikula horri, dokumental horri. Eta Katz. Eta gutunei ere bai. Lonesome day. It's alright, it's alright, it's alright, yeah. It's alright, it's alright, it's alright, yeah. It's alright, it's alright. It's alright. It's alright, it's alright. It's alright, it's alright. Love someday. Love someday. Love someday. Eta bagoaz aurrera, Maria Romero Laspiur dagoeneko zai dugu, gaur ezin izan da gurekin egon, espero dugu zu ere datorren astean gure artean, espero dugu. Marian, zuten zaitu... Bai, zuek niri? Zuei, bai. Zu, ez? Ai, peio. Botoi gorria eman. Mute jartzen duna. Baina, peio hori zue bota, ze peio ez dauke hemen erruri. Maria, nik uste onena izango dela, onakoa, atera eta sartu. Eta bien bitartean, gu girotzen hasiko gara, Ain't No Grave. Ea nora zaramatzaten kantu honek, eta gero argituko dugu zergatik jarri dugun. Mazo, bastitzarra. There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down. Well, look way down the river. What do you think I see? I see a band of angels and they're coming after me. Ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. Well, look down yonder, Gabriel. Put your feet on the land and see. But Gabriel, don't you blow your trumpet till you hear from me. There ain't no grave can hold my body down. Ain't no grave. Ia Mariak entzuten zaitugun guk oraingoan,
Nik zuei bai. Zuek Maria? nahi? Itxoin, Maria, orain, bai. A ver, Peio. Oin. Bai. Vale, listo, orduan. Azkenean, ikusten, hori, hauek dira seinaleak esateko datorren astean. Tolosara joan behar nahiela. Bai, hori da. Bueno, hoxe, Maria, gaur ekarri diguzun gaiak, tamalez esango dugu berriz ere gaurkotasuna hartu duela, ez da, arrazakeriaren gaia ekarri diguzulako, berriz ere hartu du gaurkotasuna, ez delako, ez, gauza berria, joan eta etorri ari da, baina, etengabe hor dago, ez? Lerroburuak noiz behinka hartzen ditu, baina etengabe hor dago gai hori, eta hori da, batez ere, historia batzuk bakarrik kontatu digutelako, haien moduan, eta, zaku horretan sartzen direnak gizonak eta zuriak dira. Ez, besteak beste hainbat ezaugarrirekin batera, gizonak eta zuriak dira, eta, zuk horregatik ekarri diguzu arrazakeriaren gaia, artearen historiaren begiradatik. Hori da, bai, interesgarra iruditzen zitzaian, azkenean goaztian egon dira zen gatazkak eta kontuan hartuta, estatu batuetan egertutu dira zen, George Floyden, hilketaren ondorioz, sortutako gatazken ondorioz, sare sozialetan, jende asko, astearte beltza bezalako manifestu batekin manifestatu zen, eta jende asko beltzez, pantai zuen beraien erretxazua edo beraien keja aipatzeko, eta, iruditzen zitzaidan bai, jende asko bai, entzuten jata? Bai, uste dut moztu dela horregatik gogoratuko dugu, ari zinela komentatzen sare sozialetan eta jendeak haien elkartasuna eta adierazi duela hori argazki edo irudi beltz batzuen bitartez, ez? Hori da, bai, eta, beste jende asko bai, hasi da bilatzen pixkat ilustrazioak keja horiek aipatzeko, ez? Eta, hausnarketa horrekin kontuan eukita edo lan, zinitza pentsatzen, artean gaurkotasunera arteia ez dela aipatuia arrazakeriare gaia, ez? Osea, azkenengo 50 urtetik ona izan dela gai hori aipatua artearen eta ilustrazioaren barruan. Hori da, gelditu direla artearen historiatik kanpo, naiz eta berez presente egon diren. Hori da, bai, naiz eta gai hori presente izan, oindela 50 urte arte ez da oso errepresentatua izan artearen historian edo artearen esparru barruan. Eta, Ikusi dugu azken 50 urteetan, edo zer nola erakutsi da, nola azaltzen da, nola esplikatzen da artearen historia azken denbora horretan, aipatzen zenuen denbora horretan. Bai, hori da, nik uste generalagoa izan dela eta ampliagoa, zabalagoa. Azkenean, emakumearen presentzia ere 50 urtetik ona eman da. Orduan, pixka zabaldu egin dela eta elitista zena, gaur egun, igual, gizartearen eskurago edo jende guztiantzako eskurago dagoen gauza bat dela. Eta horrek bai ekin dagoela, beste gai batzuk sartzen, ez, artearen barruan. Eta aipagarria da barkatu, Maria, beltzak, azalbeltzeko pertsonak agertzen baldin badira momenturen batean, artelanen batean, nola agertzen diren errepresentatuta? Hori da, bai. 13. mendetik aurrera, 13. mendetik 20. mendera, badauz beltzaranen errepresentazioak artearen historiaren barruan. Eta gehienak errepresentatzen dira esklabu moduan, eta ez pertsonai exotiko moduan, ez pertsona identidadi batekin lotutako pertsone batzu moduan, ez?
Hori da, txurien begiradatik beti, hori da. Eta beti hori, identifikazio bat, identifikazio gabe edo, ez, identifikazio, pinturan identifikazio baten gabe. Beti hirugarren pertsona moduan. Eta gero badaude, ala ere, zuk esan duzun bezala, bai artistak eta bai beste kultura bat, bai artista esan nahi dut beste zuriak ez diren artistak, eta zurien begiradatik landuta ez dauden hainbat arte sorkuntza, ezta? Eta hori pixka bat ari garen azaltzen ari garen errealitate hori islatu zen erakusketa batean. Bai, hori da. Ondala pare bat urte, Frantzian antolatu zuten erakusketa bat Orsay Museoaren barruan, non, Matisetik hasita beste hainbat artisten lanak agertzen ziren, non, denek beltzaranaren edo figura representatzen ditzitu zituen, ez? Eta lehenengo aldiz egin zen erakusketa hori. Egia da, frantziar artesale batzuk egon zirela, artelan hauei, bilaketa bat egiten edo urteen zehar, eta 3.000 bat lan topatu zituzten Europar arte historiaren barruan. Eta 3.000 arte lan hauen barruan, hauetatik 500 hartu zituzten erakusketarako. Eta, erakusketa hau, bai, Orsay Museoan egin zen Parisen, eta baita beste herrialde batzuetan ere. Handia, beraz. Bai, badaude lan asko, Naiz eta ezagunak ez izan, badaude lan asko. Zuke ikusteko aukera izan zenuen, edo agian Google Arts and Culture aplikazioan. Egia zen, bilatzen egon nintzen, Google Artsen, baina ez neban ez bestop hau. Osa, holan, erakusketa honei buruzko ezer. Egia da, Google Artsetan kulturen agertzen direla aipamen batzuk, beste artista batzuenak, baina justo honei buruz ez dela ezer agertzen. Eta, horrekin pixkate jarraipenarekin, ni aste honetan zehar egon nahi pixkat bilatzen gauzak, zeznekien asko noiz sortu zen Afrikar mundu edo arteari buruzko interes hau, ez? Noiztikan hasi dira ikertzen eta hau dena. Eta egia da, Estatu Batuetan, bigarren mundu gerraren ostean, egon zela Harlem errenazimendua ditutako mugimendu bat, nun sustatu zen asko arte afrikarraren bilaketa eta ikerketa eta analizia. Eta gero, etorriko zian Frantzian sortu zen ikerketa hauek. Baina lehenik eta behin, Estatu Batuetan eman zen ikerketa handi bat. Eta hortikan... Hori da, horregatik esango nuen arrazakeria eta Harlem eta giro hori eta beltzak eta Estatu Batuak eta hori guztia aipatzean denoi edo, datorkigu burura batxkiat, ez? Hori da, bai, hori da. Nik uste dut Estatu Batuetan mugimendu gehiago gondala eta lehen artista ezaguna edo lehen margolari beltz ezaguna Basquiat izan zela, ez? Eta Estatu Batuetan New Yorken jaiotakoa. Denok ezagutuko dugun, edo jende asko ezagutzen duen artista bada. Arte grafitiaren eta kaleko artearen, zen da. Ordezkari bat, bai, hori da. Hori, ordezkari bada. Eta, beraz izan, Samo firmarekin grafitiak egiten, eta, historialari batek topatu zuen beran lana, pasadat iruditu zaion, eta, famatua egin zen egun batetik bestera. Hori da, kalekik pasatzen galerietara, hori da. Eta, harremantzera, ez? Hori da, bai, adibidez, Andy Warholekin momentu horretan izango zela igual New Yorken zegoen artistarik famatuenetariko bat, eta,
bueno, aparte, galerista bat, eta artearen munduko pertsonai oso famatu bat. Eta berarekin harreman oso lotua izan, oso handia eta oso gogorra izan zuen, eta berakin batera bai, erakusketa bat egin zuen hemen ikusten dugu moduan. Hemen, ez? Egon zen erakusketa hori. Nun, barkatu? Guggenheimen. Guggenheim, hori bai, bueno, parte egon zen, ez? Lan batzuk egon ziren erakutzita indela urte batzuk, bai. Eta, bueno, oso interesgarria da Basquiaten lanian, dela, bueno, oso espresionista lan egiterako orduan, trazu oso libreak eta oso solteak, kolore oso fuerteak, eta beti Afrikar tradizioarekin oso lotuta dagoen ikonografia bat lantzen du, ez? Eta, bueno, grafitia bebai oso presente dago beran lanetan, ze azkenean ia guztietan marrazkia eta pintura esa parte hitzak eta hori, bueno, idatzizkoak agertzen direla bebai. Kritika batekin atzean, ez? Bai, gehien bat, kritika soziala, bueno, arrazismoaren edo, bueno, garai hartan jasan zuen tratamendu arrazistei inguruan egindako kritikak dira. Normalian agertzen dira zen pertsonai guztiak dira beltzak, eta errepresentatzen ditu askotan esklabu zela, santu bezala, errege bezala, bueno, pertsonai oso santu, heroi, boxeatzaile danetik, baina beti kontuan eukita, hori, salaketa bat, atzetik dagoen salaketa bat errepresentatzea. Oso ondo. Hori beraz, Jean-Michel Basquiat Estatu Batuetan. Maria, zukatzean, bueno, entzuleari esango diogu ezagutzen ez zaituenak jakin dezala, bueno, zu artista zarela, zure marka ere baduzula, eta zure dendatxoa ere bai, eta hitz egiten bueno, zurekin bideo deiak eta egiten ditugunean, askotan eukitzen dituzula, margolanak eta atzean, zure atzean eta zure inguruan ez, apaintzen. Hor atzean daukazunak gaur, zer da, ikuste, okerrez bana gaude pertsona beltzaran badago atzean. Bai, hori da, bai, justo gainera, aurrekoan bai, normalian eretxean egoten nahi, eta lanak atzean daukada zen lanak, dia Bellorsonak eta Asier Bellorsonak, Tolosako artista, eta bai, beltzaranak agertzen dira, eta oingoan, hemengo atzean dakaten marrazkian, bai, lamina hau Raiza Alabaren lamina da, Raiza Alaba Amurrioko artista bat da, Bilbon egiten du lan, eta, bueno, komikia eta mundu horren inguruan egiten du lan, pertsonai oso apartak eta errepresentatuz, eta bai, egia da, hemengoan, adibidez, pertsonai beltzaran bat daukaguna, kasualidades. Oso ondo, beraz, Euskal Herrian ere bai, errepresentatuta, ez? Kasu honetan modu alai batean, eta, ez? Jostari batean, abstraktuan ere bai, edo ez da kontsideratzen hori? Bueno, nahiko figuratiboa da, ez? Piskat, bai. Claro, nik uste dut, Mariaren figuratibo eta abstraktua, eta gurea ere ez dela berdin-berdina izango, ez? Bai. Seguro nik ez. Bueno, gertutik ikusten maldun badozu, askoz be figuratiboa ematen dagoena baino. Baina bai, eta... Hemendik kolore asko ikusten da, eta kasuan. Bueno, Basquiatetik Beiruten jaiotako artista baten ganagoaz. Bai, Basquiatetik Mona Hatoum artistaren gana, bueno, urbildu naiz. Mona Hatoum Beiruten jaioa, palestinar errefuxiatua zen, eta, bueno, Beiruten jaio zen, beran familian palestinarra, eta Beirutetik gerraz, bueno, hasi zanean Inglaterrara juntzian bizitzera. Horregaitzik, bueno, beran lanian oso presente dago politika eta mugen eta territorioen arazoak eta konflikto territorialen buruzko gaiak, ez? Berak egiten duen lan guztian, bueno, bera artista multidisciplinar bat da, instalazioak lantzen ditu batez ere, instalazioak eta arte performantiboak,
gaur egun nik uste dut gehiago instalazioak, performantzak baino, baina bueno. Eta bueno, lantzen, bueno, dadaismoarekin oso lotuta dagoen artista bat, edo, bueno, dadaismoa asko gustatzen zaion artista bada, eta jolasten du pixka jokua horrekin humore beltzarekin, ez? Ez dakit, hartzen ditu elementu oso kotidianuak eta bihurtzen ditu elementu horiek zerbait txarra, osea, zerbait bildurgarria edo agresibidadea, bueno, agresiboa, violentziaz betea, ez? Adibidez, hemen ikusten duguna da bionbo bat, bionbo hori bihurtu da birrintzaile bat. Bueno, birrintzailearen forma bionboa. Orduan, bueno, mugen... Arazkiak eta txikitzeko edo gazta eta txikitzeko erabiltzen dugun... Raiadoria. Raiadoria. Legia. Baina, harin ditzen saiatzen euskaratzen. Existitzen da, bueno. Bai, begiratuko dugu zuzen esateko. Ontxe bertan, Baina, bai, bilatu dut, eta ipintzen zen birrintzaia. Horregaitzik esan Bai, horregaitzik esan dut. Osa, nik bezaz nekien zelan esaten zen bestela, Osa, ipinio raiador eta ipintzen zen birrintzaia. Bale, beraz, gazta eta barazkiak eta bar birruntzeko erabiltzen diren gailu horiek, batean bihurtzen dira ohe bat eta bionbo bat, ez? Hori da, eta bai, hor kritika bat egiten da mugeri, ez? Bueno, Palestina-Israel konfliktu horrekin beti oso presente eta, bueno, mugak ze izan aldian, ez? Azkenean, mintzen diguten zerbait edo, mina sortzen duen zerbait edo. Entzule batek esaten digu, marragailua ere izan daitekela. Marragailua, baita. Bai. Itzoteiak. Bueno, eta Hanuk, nola esaten da? Nuk? Mona Hatum. Hatum. Hatumetik joango gara, Chris O'Phillyren gana. Bai, Chris O'Philly da margolaria berriz ere, margolari, Inglaterrako margolaria, baina, bueno, Afrikar sustraiak dituen margolari bat, Nigeriar sustraiak dituena. Bueno, beran lana oso lotuta dago arte afrikarrarekin eta representazio afrikarrekin, ez? Bueno, lantzeko moduak eta hori dana, gogorazten digute tradiziozko afrikar irudiei, baina gaiak beti daude, bueno, bilatzen dio ironia batekin landuak, ez? Adibidez hemen dakau, bueno, urdinezko ama birjin beltzarana, hori, hemen dakago. Urdinez jantzin dago ama birjina. Bueno, deitzen da la Santísima Virgen María. Ados. Bilatuko dugu ikusten ari diren entzat. Hori da, bai. Hori izan zen, beran lan bat, Turner saria jaso zuen beran lan bat, eta oso polemikoa bihurtu zen, ze, bueno, erakusketa bat egin zuten New Yorken, eta Brooklyneko museoan, eta, bueno, hemen representatuta dagoena da, ama Virginia beltz bat, urdinez jantzita, eta inguruan dituen horredanak, dia emakumeen genitalak. Eta, bueno, eta gero gainera, lakatutako estierkola, ez dakizela esaten da. Simaurra. Hori da, elefantearen simaurrarekin egina dago, eta behian ditzu bipe anita, ez dakit ikusi aldia zen, kuadro behian dakate bipe anita moduan, elefantearen simaurrarekin eginak, eta, bueno, egon San Kriston gatazka, porque ez zuten nahi presentatu galerian, eta azkenean lortu zuten, bueno, presentatzia eta hori dana, eta oso famatua indan lan bat izan da. Izan ere, elefantearen simaurrak, bueno, Europan izan dezakeen adiera, eta berak nongo sustraiak dituela esan duzu, afrikarrak, baina nongoak? Nigeriakoak, baina, bueno, bera Zimbabuen... Esan? Europan eta, bueno, orokorrean Afrikan pentsatzen dut. Nola ulertzen diren elefantearen simaurrak ez dela berdina, ez? Guk zerbait nazkagarri bezala ikusten dugun bitartean,
kaso afrikanez, ez? Hori da, bai, provokazioa moduan nahi dago egin horrekin. Guretako zerbait txarra edo zikina dana, Afrikar herriarentzat edo hau adibidez, Zimbabuen egin zuen bidai baten deskubritu zuen zerbait izan zen, ez? Zimbabuen adibidez, elefantearen zinmaurra da super, bereizgarria eta super aberatza, ze lurra lantzeko oso ona da. Orduan, beraientzat da zerbait super baliotsua. Europarrentzat daiteken bezala, ama birgin bat. Hori da. Orduan, jolasten dago ironia honekin, eta bai, zerbait sakratua eta profanuan artean dagoen erlazioarekin. Eta berak esaten zebana da, peana horiek ipintzen ditu ez idealizatzeko irudia, baizik eta herriko lurra moduan, gure alturara dagoen zerbait representatzeko. Ez zerbait idealizatzeko. Eta peana normalian ipintzen dira zerbait idealizatzeko edo aipamen handi bat egiteko. Ados. Beraz, kritika ere artetik egin daitekela, eta egiten bada gainera, hobe ez, beti txukunago eta dotoreago izango delako. Bai, Zuketu artean, edo zer iruditzen zaizu artea kritika soziala egiteko erabiltzea? Niretzako ondo dau, beti errespetatzen baldin bada interes estetikoa, ez? Azkenean artea ez da bakarrik diskurtsoa, baizik eta bien arteko batura hori. Orduan interes aukibia dau alde batetik estetikoki edo irudiaren garrantziak hori, eta gero atzetik handatorren diskurtso guzti hori. Ondo dau, baina beti hori errespetatzen estetika importante bat edo baliagarri bat. Bueno, hori, Maria, gaurkotasuna bere ganatu edo ez dakit berreskuratu duen gai bat ekarri diguzu, artearen begirada eskainita eta oso interesgarria. Eskerrik asko, datorren astean, hemen, nahi zaitugu? Bai, urrengo ostean, eta luzera jongo nahi, lasai. Holan ezagutzen gara danak, por fin. Claro! Bai, eta zuri sortu duen edo egin duen zuri abestiarekin agurtuko zaitugu, hor ere esaten duelako ze azkarrik hasi dugun arrazakeria zuritzen. Muixo handi bat, Maria. Agur, Maria. Agur. Ustu zutenek baitu medioetan Larri dabiltzan nahi behar duten esanez Horra errudunak esan zenbat Garezok txamizen den kontinentaren artean Zerbaitek ez da egin gabe Ez algarako batzen Gare batean gure herria etorkinak izan zen Atzabaltzen da Zurri berri hau irribarre batez Kanpokoa mespretxatzen Aurrerako itrajeak kendu Gabe, garezura bilatzen Bikontinentaren artean Zerbaitek ez da egin gabe Ez da garako batzen Garai batean gure herria Etorkina izan zen Etorkina zen Ta orain ezakin oragoan Loa zorroan jendea Gendetzatatzen ez duen jendez Beteta bazterra
Zehazkarik hasi dugu arrazakeria zuritzen. Zehazkarik hasi dugu arrazakeria zuritzen. Arrazakeria zuritzen. Arrazakeria zuritzen. Arrazakeria zuritzen. Garen ez dakin ora doan, loa zorroan jendean. Jendetan datzen ez duen jendez, betetan bazterra. Kit Kat and bigarren kafea. Bai, gu lasai asko gaude bigarren kafe hontaz gozatzen, baina saltoka poliki murgildu beharra daukagu gure hurrengo bidaian. Amsterdanera joko dugu, eta bertan izango dugun gure gonbidatu bereziaren ahotsa, honako kantu honetan entzun dezakezue. Egia esan, doinu hauekin ezkara askotan aritzen bigarren kafean eta arbo parten musika gurera ekartzea ez da ohikoena, baina gure hurrengo protagonistaren lana giro hauetan ibiltzen da. Amsterdanetik dugu zuzenean Jon Etxabe Arzuaga. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Askotan azalduko zenuen zer Eneko Gil Alberdik entzun du arbo parte eta bihotzak jarri dizkigu gure txatean. Askotan azalduko zenuela, Jon, zer egiten duen abeslari profesional batek, tenore batek, Amsterdanen. Zure kasuan, aintzinako musikaren girotik abiatu, baina gero egia da, aipatuko diguzula, ez? Errepertorioan ere, nik uste gauza asko egiteko prest eta gai bazarela gaur egun, baina hau da besteak beste, Kapela Amsterdanekin egiten duzuen musika, ez da? Bai, orain txentzun dugun hau, ez da bat ere aintzineko musika, Hau orain ez dakit memoriz, baina orain dela 30 urte idatzitakoa da edo. Horregatik. Baina egia esan badauka zer ikusia estilo aldetikan honek aintzineko musikarekin. Eta zer esan, bai, egia esan, nire abia puntuare ez da aintzineko musika izan. Egia da, gehien bat hori abesten nula, baina nik kantu klasikoa ikasi nun, hemen Amsterdam konservatorioan. Eta bai, aintzineko musika asko abestu dut eta abesten dut orain dikan, baina ez bakarrik. Ez hori bakarrik, hori garbi dago. 18 urte inguru dira Jon Etxabek hartu zituela maletak eta bere hautsa eta hasi zela, ez, Europatik. 2002 abuztuak 19. 2002 abuztuak 19. 18 urte beteko ditu, ortengo abuztuan orduan. Nolakoa izan zen salto hori, Jon? Zezuk, okerrez panaiz ikasketak filosofian ere hasi zen dituen, bazegoen akaso beste planik zure bizitzan, eta etzen tenor izatea, ez?
Ez, nik abeste nun, nire 14 urte nitun hasi nintzen Tolosan, Odei izena zuen orduan, Odei txikiren moduko abes batzan, eta bai beti abestu nun, gero antzeuden, egia esan Euskal Herrin orduan zeuden bi talde profesional bakarrak, ziren aintzineko musika egiten zutenak Peña Florida, Kapilla Peña Florida, eta Kea hots taldea eta bereikin abesten nun, baina ez nekin ziur hori nire ogibidea izango zen noizbait edo ez. Eta ondo esan dezu, hasi nintzen, apuntatu nintzen filosofian, unibertsitatean, baina oso txintxoa nintzen. Eta azkenen dut, nun eta atorri nintzen. Aipatu duzun horietako bat, la Kapilla Peña Floridan izan zinen taldeko juniorra, ez? Jon Bauesek Donostian sortu zuen, Josep Cabre, antzegoen, ez? Gaietan akaso musikeneko irakasle ere izango zen, edo ondoren... Bai, nire ustez Cabre irakaslea zala. Bai, ez da? Bai, nintzen uste da nintzala. Jon Etxabe Gaztetxoa iritsi zen, talde oso... laburrean, etzagitan 8 abeslarik osatuko zuten ura, Jon? Aldatzen juten, baina bai, batzutan talde txikia izan izan, hori da. Eta hor badago... Eta takit, mazazpi 18 urte, beraekin ezin nintzen abesten, umetxo bat, egia esan bai. Baina orain dala gutxi arte askotan izan naiz gazteen haulako. Baina gire aldatzen nahi da. Nire pasatzen zitzaidan, agero etorri zien etxarritan arte, eta... bueno, tira. Kerrik asko, Zahartu naute pixka bat, baina, tira. Hor, gerora heldu nahi nion honi, baina jake hortik abiatu garen, Peña Florida Kapillarekin kantatzen hasi ziren, Jon, zure jazkeraren inguruko kanonak edo betetzeko lehen, ez dakit, arazotxoak edo. Hala, esan didaten niri. Ez dakit. Zein nuen, txorakenin bat. Ez dakit, baina kantatzea kanonek markatzen duten jantzi horrekin edo inoiz ez gustatu, ez da? Ez, naiz oso eroso sentitzen egia esan. Egia da, lan egiteko jantziak bidala, ez? Eta meikuk bat atxuria jartzeue, eta bestek, eta ordu normalen guk egiten ditugun kontzertutan, betiko traje beltza, txaketarekin, eta azutan korbatarekin. Eta esan behar daukat, estetikokin eri etzetela asko gustatzen, eta hortaz gain, ez dala oso erosoa. Eta gero gai ez berrin asko sartzen dira, bazkenek urtetan. Ez ez ondo ikusten nahi baldin badegu gizon eta emakumen arteko berdintasunari buruz egin eta horrelako gaiak garrantzitsua direnak. Eta gu beti horra saltzen gean, gizonak beti traje berdin batekin abestu bertu, eta emakumeak aldiz erabaki dezakete edo manga luzeago dira, motzagoak, ze soinekoa dan, edo gona dan, edo... Eta nahiko txorakeria. Gulertzen dut, badakizu erratik handan. Baina hori zai guk ere zerbait txikia egin ezakegula adibidez, gure lekutikan hori gutxinak aldatu. Horregatik adibidez, hemen, Amsterdamen, azkeneko hilabetetan, nik galtza beharren gona bat jartzen dut. Gona beltza jartzen dut. Eta hiltzaitelako. Gesto txiki bat, baina, horregatik ez. Bueno, aipatu dugu, duela 18 urte hasi zela bide hori, Amsterdanera eraman zintuena, akaso Paristik pasata, abesbatza lehiaketetan ezagututako jendea medio, baina kontu batean kokatu zinela Kapela Amsterdan abesbatza profesionalarekin abesten, Europako abesbatza honenetakoa, akaso, ez da, maila handiko abesbatza. Akasorik gabe. Akasorik gabe, ez da? Eta, bai, benetan, arrogantzi guztia kenduta, lasai esan ezake munduko abesbatzeko honenetakoa dela. Mundua ere ezagutu duzu, Guatzerrira begira jarri gara Amsterdanera begira, baina zuek Kapela Amsterdanekin, ez dakit Chile, Guatemala, Japonia, zenbat herria. Japonia, bai, Kapelarekin Ameriketan ez izan, beste taldeekin, bai. Baina Kapelarekin Europan zehar ibiligea, herrialde guztitan, edo guztitan ez, askotan. Europare ez da horren txikia. Eta Japonian ere izan geha, 3 aldiz. Eta beti nahi bueltatu. Kapela Amsterdanekin, Jon, aritu zarete leku askotan, grabatu ere, orain entzuten ari garen, eta entzuten aritu garen kanon Kanon Pokajanen. Pokajanen. Ere rusierare ez da perfecta baina. Diska zoragarri hori.
Baina proiektu askoz gehiago ere bai, eta duela gutxi kaleratu berri duzue beste lan bat, duela, hain dela urte bete, dolanean aritu zaretena, baina maiatzean kaleratu duzuena, hortxe ikusten gaituzten entzako diskaren beraren azala, Inferno Lasus, edo Lasus Inferno. Roland de Lasus, edo Orlando de Lasus da kompositorea. Amasei garren mendekoa, hori bai entzineko musika. Hori bai entzineko musika entzungo dugu ba, lehenengo kantua, Jon? Jarri, pizkat. Orlando de Lasus, Daniel Reus, Kapela Amsterdam, asko dira ez, disko edo proiektu hontan bat egiten duten indarrek, Jon. Hori da, eta Orlando de Lasus nahiko pertsonaje kuriosoa da, esan orain ez dut luze ditzeiko, baina nahi dunak Googleen eta holako gauza behitatu. 16. mendeko kompositore bat zen, eta gaur egun ohituta gaude hemen Australian egoten, bihar Japonean da urrungon Tolosan berriro, baina garai hartan izan hola, eta tipoa adibidez jaio zen Belgika inguruan, bizi izan zen Sizilian, Munichen, Antwerpen, eta Erroman ere bai, ez? Pentsa, guztia bediatzezun, 5 hizkuntza hitz zituen, eta bere bizitza bukaera alden bere burua pixka galtzen ere hasi izan, baina idatzi zituen diska honetan musika erlijiosoa da, tekstu guztiak erlijiosoak direlako. Eta hori ere oso interesgarri iruditzen zait, askotan gure artean ez fama eta arrazoia ez fama txarra izan dezakeen Biblia eta horrelako gauzak ez. Entzun deguna abesti hau da oso aintzineko tekstu bat, omnia tempusa betet, eta hemen nire paren dauka, esan nahi duena da, denak bere sasoia duela, ez bizitzan. Guztietako badagoela garai bat, ez? Dago jaiotzeko garaia eta hiltzeko garaia, landatzeko garaia eta landarea ateratzeko garaia, hilarazteko garaia eta sentatzeko garaia. Horrela gauza asko izendatzen ditu, Eta kurioso iruditzen zait, olako tekstu bat, nik genuke esango, ondo irakurrizkio, baina oso lotura handia dauka gaur egun modan dauden ekialdeko beste filosofiekin, eta taoarekin, eta zenarekin, eta hori Biblia dago. Ni flipatu inun pixkat. Biblia badu ez, interpretazioaren arabera ere irakurketa asko emateko aukera. Jon, garai ezberdinak eta zuri, mundutik bueltaka eta zuzenean abesten ohituta dagoen norbaitentzat, azken hilabete hauek ere nahiko korapilatsuak egingo zitzaizkizun, ezta? Azkeneko laburrean kakazarra. Hori Biblian ez dago, ez? Igual, bilatu inda. Lanik ez, ze nik egiten dutena da abestu eta taldean abestu, ez? Eta kontzertu guztiak, isolamendu guztia hasi zanen hemen behintzat, proiektu erdi batenean, eginan 8 abesari ginen eta umentzako ikuskizu bat egin duen, kontzertu moduko bat, baina bai antzerkia eginez, eta nun umeak ere parte hartzen zuten. Horretikan klase batzu jaso zituzten, eta orduan elkarrekin abeste egin duen, oso polita. Eskola, aste baten izan ginen
egin genitun egunen 2 saio eta azken guztira 8 eskola ezberdinetan izan ginen. 8, 9, 10 urteko umeko eskorrekin eta oso polita. Baina hor bukatu egin zen. Eten nintzen eta etxen. Eta ordundik honea gutxinez 25 kontzertu nire agendan apuntutan euskanak kantzelatu egin dira eta ensaio ugari eta horrek esan nahi du hori lanik ez, diru sarrerarik ere ez eta nahiko egoera putada erra. Hala ere, txarrenari... Gaur hasi gea ensaio txiki batekin, baina 3 egunetako proiektu bat, eta gero udara dator nun basamortua, ez erreza. Basamortua, bai. Hori du garai, itxialdi garai honek kulturarentzako ere badu hori, ez? Udararen eragina hainbat esparrotan bezala bat ere ona izan. Zerbait hona aurkitu? Orain dela 2 egun, kontzertu da Bilbon abestu beharun, bertako talde batekin, Euskal Barrokan zan. Tolosan bizi den Enrique Soliniz eta Mirenekin. Eta Elkano inguruko diska bat grabatu gendun, orain dela 2 urte. Eta kontzertu hori egin behar gendun ekainak 3 Bilbon, baina bertan bera gatu da, hori ere. Hori ere bertan bera. Esaten nuen zerbait ona aurkitzearen guzti honi, mandizula aukera eksperimentatzeko eta zure tenore adotxe eder hori irukoizteko. Hortaz ere hitz egin beharko genuke. Zure ahotsaz. Nola hitz egin zure ahotsaz. Ez Jon, baina egia da, tenore bezala badagoela zure ahotsean, ez? Kolore bat benetan Europan asko, ez da egit, miresten dena edo duzula kolore bat ahotsean ez den ainoikoa eta Europan eskertu eta eskatu egiten dena, ez? Badagoela. Egia da, baina hortan nik inungo meritoek ez dauket. Gero ikasi nuna besten eta gauza gehiago egiten, baina nire ahotsa hau da, bai, hola da. Eta bai, asko esan dute, berezia dela, dokala timbre berezia, kolore berezia. Eta saiatzen naiz horri, ariketa partido egin ateatzen. Eta egin bizkian ateratzen. Zure ahots timbre ederreko eta kolore ederreko hori irukoizten bada, zer gertatzen da, Jon? Batekin nahikoa ez aldin mokazu, hiru, tori. Hiru Jon. Entzun eta ikusiko dugu, Jon Etxabek Amsterdandik bere burua irubider grabatu eta ahotsetan egindako kantuetako bat. Goizeko ordu bietan esnatutzen gera, arrantzaliak beti joateko urrutia. Zergatik negarregin zeruan zarrago itxasaldega. Zeruan Enaiz kentzera trebitzen, arrate zoratuta dagoelako. Ez daukat irurik, iru alaba dauzkat ezkondu gaberik. Laugarrena semea kapote zarraki, konejua dirudi bere izarrarekin. Zergatik. Nik arrate guztu-guztorago, ez da gite etxarrizu kontatu. Kontutan nengoen eta konturatu naiz ikusten ari zena jabetuko zela nire aurpegiaz. Enaiz kontziente izan, eta nintzen aur txiki bat ezela. Txarri, igual nahi dizu Jon Etxaberi kontatu zure nerabezaroko parranda itzulera ura, kanon bat abesten bukatu zenuten hartakoa. Traizioa. Hau da traizioa, Jon. Hau da traizioa, Bueno. Eta frogai balda hortaz.
Testigua lekukoa daukagu. Lekukoa daukagu, baina fidatu imargea. Mira, kontatuko dut nik zatitxo bat, gero zuke txarri bazu gehiago ez. Gure kolaboratzaile bat, Jon Etxabe, da Dona Pellaniz, emozien inguruan hitz egiten digu. Eta atzo, izketan ginela, gure estudiatori izan, eta gogoratzen zuen, gure lankide txarrirekin izandako garai bateko pasarte bat, non Dona izenarekin oso egokia zen kanon bat abestu zenioten. Gauza da, askotan esan den, Jon, nik etakat memoria, nuloa. Edo oso selektiboa, nahi bali mazu. Gauza da, azizala, nik ezautzen zaitu, behin 16 urten ditula, hor ginean, Zurriolako, paseo hortan, kopa batzuk edan da, eta azaldu zen mutil kuadrilla bat, eta nire hor hasi nintzen akojonatzen. Beldurtzen markatu. Eta, etorri zinaten, eta hasi zinaten erekin izketan, eta jarri zinaten ere inguruan, eta ni, ai ama, eta hasi zineten abesten, Dona, nobis, patxen, karo, eskerrak, oien genula. 16 urtekin. 16 urtekin. Nik askotan petxatu izan pixkat frikia naizela, baina, hostia, horrek. No, hau izan nien, nire kuadrian lehen esten dugu, beste gauzatu lehen esten ditugu, eta eman zigun, hasi ginen Donarekin izketan. Eta kanonean abesten hasi ziren, Jon? Hasi ginen denak, nien ez joatzen, baina Dona kontatzen zuen moduan gatik, egia izango da. Eta Donako goratzen zuen hori, zerbait, baina hori da. Txaurita bezala. Esatezun, beti izan da dena oso kutrea, Dona katona, eta olako txisteak, eta bapatean mutil kuadrilla batek 16 urtekin parrandatik bueltan. Dona nobis patxo. Claro. Dona nobis abeste. Momentua zola garria da. Guk ikastolako, hori, musika klasetako, nik uste abesti guztiak gogoratzitugula, ze juntatzen gan bakoitzean, iten dugu errepasoa kaldererotatik, Dona nobis eta hauetar arte, orduan, bai, horra... Normala da beste Dona horrek ondo guatzea, hautsak daukan almena izu, eta pixkatxukuna du ezkea, eta taldean abestu ezkea, horrek daukan indarra... Opari bada. Jaztuan, normala da. Hori gertatutze egun, eta oraintxe konturatu naiz, zure frikikeria, Jon Etxabek apreziatuko duela. Jon, amaitzeko aipatu dugu, Amsterdamen zarela, azken urte hauetan, Alemanian, esango nuke asko Letonian ere izan zarela abesten beste abes bat. Estonian. Bai, hemengo lankide bat, nekin abesten duen mutide gizon bat, abeslariaz gain zuzendaria da, eta beak bere taldea dauka Estonian. Eta pare bat aldiz gonbidatu nahi bere taldearekin abestea. Bai, egia esan oso polita da, zoragarria da, herrialdea. Etorkizuna esan diguzu, udaran mantxo xamar dena, geldo xamar, iraietik aurre... Arradetan tolosan egon nahi zutagan, ja. Bizitegi buku. Gure bigarren kafearen estudian, akaso, momenturi baliatu dezakegu arrate, etxarrirekin kanonean abesteko. Dona nobi? Bai, emango digu denbora. Hemen kontuan hartuta, Jonek eta ni bakarri dakigula bestia, igual zuek berdez. Landuko dugu. Ikasiko dugu, hemendik ordura. Vale. Hor dagoen pian hori dago 233 hertziotan afinatuta. Agian egokia da afinazio hori ez, Jon? 233? Bai, ez du... Oso berezia da. Enforre, no? Baina, ni, okerrez banaiz, aintzinako musikan horrelako afinazioak bazeuden, ez? Normalena, 215 oso arrunta da. Tala, oituta gauden tono erdibera. Normal, 240, ez? Da, ezagutzen dugun afinazio moderna, 90 da, 215 da askotan aintzineko musika. Bueno, asko etzaio falta 215 iristeko pianoari, baina ez afinatuko dugu eta 240 jarriko dugu gaurko egungo estandarrei. Helduta, Jon Etxabe Azuaga agurtu egin beharra daukagu, agurtu gustora asko gainera, eta agurtuko zaitugu hemen gure bigarren kafearen estudioan udarantziar edo bisitarik egiten badiguzu ere, kafea, bigarren kafea, Jon, gure kontu izango da. Ondo izan. Eskerrik asko, besarkada bat. Agur. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
bigarren aukera bat emango diogu egunari, eta bigarren aukera bat ere, noski, gure azken ordu hontan onena ateratzeko, Oiana Maritorenari. Ze orain arte ondo abiatu gara, Oiana, baina gure bigarren kafeko onena dastatzeko ere pres gaude. Eta esango nuke gaur berri onxamarrekin ere bazatozela, arratsaldeon aldez horretik. Bai, kaixo, arratsaldeon irukote. Bai, hementxe justu Jone gainera aipatu du, ez, beretzat ere gogorra izan dela, ez, aipatu ditu hitz batzuk, baina badirudi hemen behintzat argia pixkanaka ikusten ari dela kultura ere. Konfinamendu honetatik pixkat aterako garela, museoak irikitzen hasi dira, eta aurreko batean kultura eta hizkuntza politikako sailburu den Bingen Zupiriak ere aipatzen zuen, eta ea egia den, ez, erakundeen aldetik ere pixkat laguntza emango zaiela ikuskizunei udan zehar, ikuskizun ezberdinekin gozatzeko aukera izan dezagun, eta ea egia den. Berak aipatzen zuen konfinamenduan sortzaileak lanean egon direla buru belarri, eta hori egia da, baina orain ikusle ohitokatzen zaigu, eta bai erakundei ere pixkat hor laguntzen jarraitzea. Gauzona litzateke, ze gainera, gure itzokei partikularrean, diru laguntzak emate horretan batzutan gertatzen da. Dirua ematen zaiola, bueno, ez dut azalduko hitza, nola zen hitza? Harrapatu nauzu hor. Ui, Inigo. Diru gulan. Txon, hemen daukat. Kanonean egintzazu, bazpare. Kanonean egin dugu. Hemen. Diruntzagulak. Diruntzagulak. Alegia. Oiana, baina kanonaren azan, bakizu leizeren gatik. Bai, identifikatuta sentitu naiz esan duzunean, hombre, bai, eta kaldereroak eta danak, bai. Baina ez pasatzen, diruntzagulak zer da? Ez que gauza asko. Kokatu. Diruntzagulak, definizioa, txar. Diruntzagulak da, merezi ez duenari, edo diru beharrik ez duenari, diru laguntzak ematea. Edo diru laguntza horiek jasotzen dituna ere izan diteke diruntzagula. Osea, bai, angulatik, ez? Osea, diru asko duenetik, diru laguntza ematea angula jaten dituenari. Diru ematea beharrez dutenari. Diruntzagula. Hori gertatzen da askotan. Bueno, baina espero dugu kulturaren diru laguntza horiek egokien direnei iristea eta hori nahi genuke. Alare, Oiana, izan dira, estrainaldia garai honetan zutenak, eta atzeratu egin behar izan diren lanak, baina gutxi geratzen da, ez esaten duzunez, bai kaletan edo bai antzokietan lanak ikustena hasteko. Bai, hori da. Gure gonbidatuetako batzuk adibidez komentatu ziguten beraien estrainaldia garai honetan zituztela eta ezin izan dituztela egin eta atzeratu egin dizkietela. Eta badago beste talde bat, Ika Teatroak maiatzean Leioako umore azokan bere estrainaldia ere bazuen eta hori ezin izan dute egin, baina aurreko ostiralean egin zuten entsegu publiko bat. Kale ikuskizunaren. Orduan, bueno, badirudi pixkanaka ez, gauzak ikusteko aukera izango dugula. Entsegu publiko bat, publikoarekin. Hori da, Lizartzan egin zuten, bai. Eta nik uste dut, gero gure gonbidatuak, Ika Teatroko zuzendaria delako, berak argi azalduko digu ez, nolakoa izan zen bizipen hori, ze azkenian egoera berri batean izan da, kale ikuskizun bat, eta seguraski berezia izango zen hor ikusleekin edukiko zuten harremana, musukoekin edo maskarekin egongo zirelako. Orduan nik uste dut, politia izango dela berak hori kontatzia. Horre, bueno, Lizartzan egin duten hori kale ikuskizuna izango da, alegia bertan landu, baina etorkizunean kale ikuskizuna. Zein izan daiteke Oiana edo non markatuko litzateke kalean egiten den edo antzokian egiten den antzezlan baten arteko aldea? Oso desberdinak izango dira, pentsatzen dut. Bai, nik uste dut antzerkiak daukan berezitasun edo ezaugarririk nagusiena dela ikuslearekin duzun harreman zuzen hori, ez? Askotan galdetzen dutenean, zer nahiago duzu, telebista, zinema edo antzerkia? Jende asko antzerkia aipatzen du, hurbiltasun horrengatik, ez? Azkenean ikuslearen erreakzioa momentuan sentitzen duzu. Ta nik uste dut ezberdintasuna antzoki batean egin edo kalean, antzoki batean erreakzio hori
normalean sonoroa bakarrik izaten da, ez? Barreak entzun ditzakezu edo emozioak sentitu baino entzunez. Eta kale ikuskizun batean berriz ikusi ere egiten dituzu aurpegi horiek edo bat joan egiten bada eta askotan ere aldaketa asko egoten da ikusleak agian hasieran 10 daude, batean handitu egiten da kopuru hori edo aldatu edo gutxitu, baino hor desberdina da agian erreakzio hori ikusten duzulako modu ezberdin batean. Eta egia da, antzezle edo dantzariari ere eragiten diola modu batean edo bestean, entzuten duzunak, ikusten duzunak, beti hori ere zuk bizi duzu eta momentu horretan bertan. Beraz, hor badago Oiana, konzentrazioa eta gidoiari heltzeko lan gehigarri bat, ez? Badoala norbait ezaguna ikusi duzula kalean horre hurbiltzen dena, akaso hain gara traketxak batzutan, norbaitek zulanean ikusi antzeslan batean kalean, eta agurtu egingo zaitu, hola natural, ez? Eta ez, antzesle betzela... Eta askotan ere, erantzun egin behar diozula horri. Esan nahi dut, batzuetan nahi gabe ateratzen dira, ez? Ai, kaixo, ezagutzen baldin batzaitut, Oiana zuari bazara antzerkian nik, ai, kaixo, aterat dakizuke, baina ez dakite, momentu batean galdera bat egiten duzu, erantzun bat ematen dizute, eta etzen une espero erantzun hori, erantzun egin behar diozu. Bai, hori da. Baitu behar dut. Hori duela politia, ez? Momentuko erreakzioiei nola heldu, zer eragiten duten zugan, ere, agian blokeatuta geratu zaitezke, edota gai zara, ez, hortik ateratzeko, da nik uste horrek emozioa eta adrenalina ere baduela, eta nik uste dut horri esker daukagula antzoki batera edo kalean ikuskizun hasi aurreko momentu hoiek direnak tripan hor gora eta bera, horrek ere eragiten duela, azken batean dena delako momentukoa eta berria izan daiteke, zusteko bat edo zer, bai. Aipatu duzu, esan gara arratia. Ez, samer nuen orain gaur egun publikoa, ala ere, ez dela berdina izango, ez dakit zen neurri hartuko diren, ez dakit karratutxoak jarriko dizkiguten, maskarak ere izango ditugu, bailak, esiak eukiko ditugun, edo zer, baina hortara ere egokitu beharko garela. Bai, eta nik uste dut pixkat hotzagoa agian izan daitekela, ez? Agian maskarak ikustea ja, pixkat arrotza egingo zaigu eta hotzago senti dezakegu. Eta antzoki batean ere agian distantzia mantendu behar baldin badera, eserleku batetik besterare hori zuk sentitzen duzu goxotasun hori edo jende gutxiago. Bai, pixkat ohitu egin beharko dugu, horretara ere guk, bai, denok azken batean. Antzerkia eta arte eszenikoak ardatz dituen sekzionetan maskaretaz hitz egin izan dugu batzutan, egirekin esaterako sakon aritu ginen horren inguruan, baina esango nuke, hau bestelakoa dela, ez? Maskaratuak direla eta ez diotela narratiboki eta dramatikoki inungo aportaziorik egiten, ez? Antzerkiari. Bai, nik uste dut, bai, ez zaizkigula inbeste gustatuko edo, ez dakit, egia da, agian gure bizitza arruntean ere maskarekin gehiago adirazi beharko dugula begiekin, jendearekin elkartzen garenean gure bizitza arruntean ere, ez? Ikasi beharko dugu beste modu batera gehiago espresatzen edo... Nik alde hon batera diet maskarei, eta da, batzutan gustatzen zaite, nire buruarekin hitz egitea. Eta kaletik, jote maldin bazea, maskara atzitetu atzela. Nik asko ere adierazten dut begiekin eta seguru nabarituko zaidala, baina nik pentsatzen dut ez. Eta gutxiago. Hori da, Espainiak mugiditzaket, hitz egin dezaket, hola baxu. Edo abesten joan daiteke, eta ez da berez, ez da nabaritzen, berez. Berez. Bajo egiten dut. Hori samar nizun, nik bakarrik hitz egiten dudanean, kaletik egin. Zuk baju, bueno. Eta nik, besoak mugitu gabe, bai, posible. Testua errepasatzeko ere balio dezake, adibidez. Baita ere. Pantzaitezke bakarrizketan, bai. Hori ere, begira. Alde honak aurkitu barzezkio guztiari hemen. Entxeatzeko modukoa bada bintzat. Hala ere, Oiana, lehenguan Lizartzen egin zuten entxegu iriki hortan, zein izan zen lana? Zer da, zein da lan hori?
ikateatroaren tombola izeneko lana, eta kabaret moduko bat da, kaleko kabaret bat, eta gero azalduko digu Agurtzanek pixka bat sakonago eta hobeto, baino hitz egiten du bai umorea erabiliz eta bai poesia ere, dantza dauka, teatro fisikoa, gestuala, testua denetarik dauka, eta pixkat hitz egiten du munduan zehar dauden mugek, nola eragiten diguten, mugan bar alde batean daudenei, edota mugaren beste puntan jendea daukan jendeari. Orduan pixkat mugen inguruko lan bat. Da gainera justu lehen ere aritu zarete artistaren bat aipatu duzue mugak eta mugen inguruan lan egiten duena, eta bueno, antzerki honek ere pixkat hori landuko du. Eta tombola baten familia batean oinarrituta. Bueno, Lizartzan gertatu zen hartatik zerbait entzun eta ikusteko moduan bada, eta segituan bere arduraduna, bere zuzendari Agurtzane Intxaurraga ere agurtu eta ezagutzeko aukera izan. Ze gauza Europa. Hazen mendiak Europa. Les lacs en Europe. Eta ondartzak? Haze ondartzak Europak. Eta haze jakiak Europak. Eta haze literatura Europak. Des poètes magnifiques, l'Europe. Eta itzelezko antzerkia Europak. Haze margolariak Europak. Eta Europak daukan zinema. Nola saldu Europa, europear zinemarik gabe. Le meilleur cinéma du monde. En Europe. Eta Europako museoak. Eta monumentuak. L'Euro. Eta zer esaten didazue Eurovisionez? Nork ez du europearra izan nahi Eurovisionen parte hartzeko? Quel chanteur l'Europe! Quel monument l'Europe! Ze monumentuak Europa! Ze hiltegiak Europak! Ze hobi Europak! Ze horma Europak! Eta ze esi l'Europe! Ze tombola Europak! Bueno, ez da makala, ikusi berri duguna, eta horren arduraduna gurekin dugu dagoeneko, baina agurtu aurretik eta kafe hutxean urgildo aurretik, Oiana Maritorenaren ahotsean hobeto ezagutuko dugu, Agurtzane Intxaurraga. Agurtzane Intxaurraga, Orozko. Emakume bizkaitar eta antzerkigile donostiarra. Horrela gokatzen du gure gaurko gonbidatuak bere burua. Informazio zientzietan lizentziatu zen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Eusko Jaurlaritzako Antzerti Arte Dramatiko Zerbitzuaren 3 urteak osatu zituen. 20 urterekin kazetaritza ikasten ari zela, maletak hartu eta Donostiara etorri zen antzerkia bizitzera. Ordutik, eszenak eta eszenarioak bihurtu ditu gotorleku eta errebeldiarako bide. Ikasteatroaren sortzaile da, eta 31 urte daramatza bertan istorioak kontatzen, beti bat buruan duelarik. Ikarekin azken urteetan egindako lanen artean, Sagartu, Txarrigoda, Kuaderno Zuri edota Zaparra da aurki ditzakegu. Aipatu bezala, urteak daramatza burubelarri interpretazio munduan, bai aktore lanetan eta baita zuzendari eta gidoigile modura ere. Lan gehienak telebistan eta antzerkian egin baditu ere, aldiro kolaborazioak egin izan ditu prentsan. Horrez gain, etengabeko formakuntza izan du kantuan eta dantza garaikidean. Dantza bere askabidea delarik. 2016an, bere lehenengo zinemalana zuzendu zuen Dibuliton Studioaren eskutik, Teresa eta Galtzagorri, animazio filma. 2017an, animazio film onenaren Goya sarietara izendatua egon zena. Egun, kudeak eta kulturaleko master bat burutzen ari da Bartzelonan. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Agurtzane Intxaurraga. Ongi etorri eta arratsaldeon, Agurtzane. Arratsaldeon.
Arratsaldeon. Bueno, Txaldeon. antzerkiaren inguruan agurtzan, tombolaren inguruan eta beste gauza askoren inguruan galdetuko dizugu. Baina, oraintxe murgildu gara gure kafe hutsa sekzioan. Ili kafeak babesten duen sekzionetan, Italiako kafea mundu osotik bildu eta gurera helarazten duten kafe goixoenarekin helduko digu bigarren kafeari. Eta galdera, lehenengoa, beharrezkoa, esan behar diguzu kafea gustatzen zaizun, ala ez? Gustatu ikaragarri, baina goizetan tantatxo bat hartzen dut, eta guardian beste tantatxo bat. Nire aktore, lankide badakite rikorearekin nahaztut. Beraz, zure bigarren kafea eguerdian izaten da, bortzane. Bai, eta azkena. Agurtzane, nik hasteko gustatuko litzadake pixkat kontatzeazuk nolakoa izan zen Lizartzan bizi izan zenutena aurrekuan. Ea desberdina izan ote zen ere ikusleekin izandako lehen kontaktu hau errealitate berri honetan edo. Nola bizi izan zenuten? Bueno, zerbait oso berezia izan zen. Urduri ginen denok, bai gu, bai antolatzaileek, lehenetakoak ginelako pixka bat kalera ateratzen, eta 3 astez egon gara ensaiatzen, hemen Donostian, Donostia Kulturaren eskutik, eta behar genuen kalera atera eta probatu, eta garbi geneukan ensaioa zala, eta estrenaldia gero etorriko da, eta protokolo guztiak genituen buruan, ez? Eta batez ere nik arduradun modura, hori izan ere ardura nagusia, eta orduan egin genuna zen gure espazio gunean, hor zinta bat jarri eta esi batzuk ezberdintzeko ikuslearen gunetik, eta gero sortu zen ikuslearen gune bat, aulki guztiak 2 metrotara, separazio guzti hori, eta hori ere esitu egin zen, zinta batekin, bala eskatzen dutelako printzipioz protokoloek, eta egin zirena zen 2 sarrera jendearentzat. Eta sarreran jendeak derrigorrez eskuak garbitu behar zituen, gelakin, eta maskarilla zekartenak ondo, eta bestela banatu egin zitzaien bakoitzaren maskarilla. Eta, kontua, hasi ginen lanean, ensaioa izan da ere, guk ere zalantzak egitun oraindik, protokoloak oraindik ez daude ofizialki onartuta, nik aktorei esan nien, distantziak, dramaturgia ere egokitu egin dugu, egoera honetara, eta lehen hainbat gauza elkarrekin egiten zituztenak, ensaio hauetan ikusita pixka bat zer zetorren, aldatu egin nuen eta estenak distantziatik landu. 2 edo izan ezik. Orduan, agindua zeukaten, distantzia mantentzen zanetan ez eukik maskarilla, baina bestela eurak hemendik jaitsi egiten zuten eta elkartzea tokatzen zitzaienean jarri. Ezan hori askotan gertatu, baina okerrena izan zen 3 muga horiek gainditzea publikoarekiko. Lehen esan duzen moduan kaleak daukana da, ezberdintzen duena da, kalean jentea hortxe daukazu, ez dago ezirik, niretzako gauza bata kalean egitea ikuskizunak, edo beste bat da kaleko ikuskizuna izatea. Eta batzutan, kalean egiten dira aretorako berez diren ikuskizunak. Eta kasu honetan ez da hola, edo hori da gure saiakera, jentea gertu eta askotan kalean erabili behar duzu espazioa bera, badakizu jentea egon leikela alboan, aurrean, atzean, eta hori guzti hori landuta geneukan. Eta zuzenean dago, ez dago distantziarik, baina guk 3 muga gainditu behar izan genitu. Eta okerrena, baina zalantzarik gabe izan zen maskarillena. Aurrean geneukan jente guztia, benetan robotak zirela ematen zuen, ez genuen jasotzen irriparre egiten zuten, haserre, poses, eta hori oso gogorra egin zitzaien aktorei, gaina tombolan zuzeneko harremana dago, sosketatu egiten ditugu gauzak, beraiekin feedbackak, eta hor, ezi horrek ere, lehendabiziko ezi horrek ere, ez zigun usten iristen, ez? Eta, baina nagusiena, maskarillena. Orain, nik hor bai ikasi nuen, behin uste dut hori ez dela izango arazoa,
urrengo baterako, behin jentea ja bere lekuan eserita dagonean, distantzia horiek mantenduko direnez, jenteari eskatu maskarilla jaistea. Eta amaitzen danean, atera aurretik berriro kolokatu eta kito. Bestela sentsazioa zen, esaten hau egiteko nahiago dut areto batean egin, argiekin babestuta eta laugarren pareta hori mantendu. Eta orduan gutxienez babestuta zaude, baina antzan bestela saiatu norbaitekin hitz egiten eta norbait horrek ez dizu erantzuten, ez? Itxu dago. Bai. Galdetu digu, ea herri gehiagotan egiteko asmoa duzuen. Bai, hau esan dako moduan ensaioa izan da, orain berriro hasiko gara, Renterin ensaiatzen, 15 astean edo, eta estrenaldia hor izango dugu, uztaila hasieran. Oraindik ofizialki ez dago zehaztua, baina bai. Eta gero hortik aurrera, oraintxe guk gaur uste duzuna baiezkoa dana igual bihar ez da izango. Egoera hau oso berezia dalako, baina gaur bertan lotuta ditugu 11 bat emanaldi edo. Orain udaran egiteko eta, alde horretatik esan dezaket sortedunak arela, egia dalako proiektuak maiatzean ikusi behartzen ardira, Leioan estrenatu behar gendun, eta nire ardura nagusiena izan zen konfinamentu honek sormenaren erdi-erdian harrapatu gintuen, eta nola bukatu sortzen, sormen prozesu hau, eta lehendabiziko zirrikitua ikusi genunetik, hor saiatu gara, noski, protokolo guztiak, ensaio guztiak nahiko gogorrak izan dira, etengabe maskarillekin aritu garelako, eta azkeneko astean, hasi ginean pixka pase jarraian egiten, benetan itolarriak ikusten dituen aktoreek hor maskarilla barrura atzeraka, eta oso fisikoa dalako ikuskizuna, eta esan nien, distantzia mantentzen ditugun momentuan, mesedez kendu, ez pentsatzen nun gaixotu egingo zitzaizkidala ez koronavirusarekin, baizik eta eurak arnasten zuten arnaz kutsatuagatik. Bai. Egoera berrira deneko itu beharko azkenian, ezta? Eta lanari buruz agurtzane, nik uste dut oso interesgarria izango litzatekela zuk pixkat tombola zer den azaltzea, eta nola izan den, edo zerk eraman zaituen gai hau lantzera, eta nola izan den gaiarekiko hurbiltasun hori, edo nola hurbildu zaren, nola jaso duzun informazioa etorkinekin ere hitz egin duzu, testigantzak pixkat, konta ezazu hori mesedez. Normalean sormen prozeso baten aurrean ez diot aparte usten dut merkatuan zer dagoen edo merkatuak zer nahi duen eta gehiago nire barruan begiratzen hasten naiz, ez? Nire barruan arakatzen eta azken 2 urteetako egoera Europarena iruditzen zitzaidan ez zegoela egunik Europaz nire inguruan hitz egiten ez nuenik eta horrek ardura eta ardura handia sortzen zidan eta pixka bat ari horretatik tiraka hasi nintzen eta gehiago irakurtzen, gehiago entzuten hortaz eta batean etorri zitzaidan burura ideia hori bizitza tonbola bata. Lehen Jon Etxabek esan duen modun berari abots hori egokitu zaio eta hor bera sorteduna izan da, gero berak landu behar izan du, baina hemen bizitza tonbola bat eta honetan nire ideia zen, ni hemen jaio naiz, baina jaiotzean neukan nire, Afrikaren erdian, eta nire bizitza beste erabateko izango zen, eta ezingo nun horren aurrean ezer egin berez, ez? Orduan, abia puntu ideia hori izan da, bizitza autonbola bata, eta iritsi zitzaidan Emilio Lledoren esaldi bat, filosofoarena, esaten zuna, gutxi gora bera, ez daukala zentzu handirik jaio zaren herri horregatik harro egoteak.
hori zoriaren edo patuaren ondorio bat dela. Eta bueno, pues, hortik tiraka, pentsatu nuen, zergatik ez. Kaleko ikuskizun bat egin nahi nuen, eta gaia erabat aktuala. Horretarako, pentsatu nuen, nor naiz ni, berriro, ikuspegi occidental bat, edo mugaren barruan bizidan norbaiten begirada izango zen nerea, eta horrek ematen zidan buruko min handia, ez? Estereotipoetan, erortzeko, eta orduan, pentsatu nuen, azken batean guk hitz egiten dugu migrazioaz, hitz egiten dugu askatasunaz, hitz egiten dugu empatia, solidaritateaz, eta ideia handi horiek asko zalantzan jarri, ez? Eta orduan, pentsatu nuna zen, aurretik hasitako lan, beste lan batzuetan ere mediazio, sentsibilizazio lanak egin izan ditugu, eta hemen ere, beraientzako lan egin beharrean, beraiekin lan egin dugu, eta izan da emigranten kolektiboekin edo, eta beraiek lanean aritu dira gurekin, ensaiotan eta gero emanaldietan ere, aldiro kolektibo hauetako pertsona batek parte hartuko du, ez artista modura, baizik eta bere ahotsa izateko, eta bere testimonio vital bat, berari gertatutako esperientzia bat kontatzeko, eta jentea konturatzeko bere esperientziak edo nereak edo zuenak oso antzekoak dirala, emozioak tartean daudenean, eta orduan, tombola hori da pixka bat tombolero familia baten historia kontatzen da, Europan bizi irauteko egin behar dituzten gauzak, eta tartean dago tomboleroa, haren bilaguntzaileak eta hauntz atzerritarra. Eta, nik kabaret poetiko modura definitzen dut, poetikaz badaukalako, kabaretaren ere umore gordin hori, hor dauka, satira gordina da Europari buruz, erortzen ari den mundu bati buruz, hitz egiten du. Eta hotsa zuzenean doa, eta musika hori, pixka bat Europa, nik umetan, lehenengo aldiz Europa, oroitzapena hitzo hori entzun nuen Eurovisionen gatik. Eta... hortik ere pixka bat badu, tombolak... Entzeneko ikusten dugu zatitxo bat. Europe's living a celebration, todos juntos vamos a cantar. Europe's living a celebration, nuestros sueños una realidad. Hau ere gertatzen da tombolan, eta tombolako kideetako batek ere bidali digu aldera bat zuretzako entzun. Kaixo, agur, hemeneneko. A ber. Kaixo. Botatzeko eskatu diate. Gaur egun bizi egun gizarte honetan, antzerkia, dantza, gaur egungo gizarte aldatzeko tresna potente bat dela iruditzen zaizu. Eta bestetik ere gadetuko indarra, aurrera egiteko, hori, antzerkian aurrera egiteko bizi dugun egoera zaila honetan. Barkatu, bigarren hasier ez dut entzun. Bai, berriro jarriko dugu, bigarren zatitxo hori. Antzerkia, dantza, gaur egungo gizarte aldatzeko tresna potente bat dela iruditzen zaizu. Hori zen lehenengoa? Eta bestetik ere galdetuko nitzuke zerk ematen dizun indarra aurrera egiteko, antzerkian aurrera egiteko bizi dugun egoera zaila honetan. Ni galdera egin ditu beraz. Eneko Gilek, gainera gure saioan ere gonbidatu eta kafe hutseko protagonista ere izan genuen, agurtzane, erantzuna zuri dagokizu. Bai, ni erabat sinetsita nago, antzerkia edo arte eszenikoak, arte biziak,
daukaten gizartea eraldatzeko daukan poderioaz. Eta uste dut horrezagatik nagoela, eta horrek ematen didala ere indarra. Ez dut ulertzen, nik pertsonalki errespetatzen dut asko, baina ni neuk nire antzerkiari eskatzen diot benetan zerbait eraldatzere, edo tripak mugitzeko izan daitela. Denbora pasa bai, baina galdera bat gutxienez bota behar duela, ez? Eta ni neuk nire errebeldia gune bezala daukat hartuta eszenatokia, behar bada bizitzan enaiz horren errebeldea izan eta antzerkiak eman dit horretarako aukera. Eta bai iruditzen zait, emozioak kudeatzeko ikaragarrizko tresna dela. Eta emozioak esaten dudanean, iruditzen zait gizarte honetan pixka bat hortaz galdu egin dugula. Oso teknologia dena guzti hori oso ondo dago, baina behar bada astu egin zaigu emozioez hitz egitea. Eta eszenatokian zerbaitek erakartzen dizunean arte bizi hori, hartu eman hori, eta gainera galdera batekin zoazenean etxera, ziur nago balio duela ere gizarte justuagoak, empatikoagoak egiteko. Eta horrek ematen dit ere indarraz, esaten dut, nola de montre nago 31 urte eta gero oraindik hemen, karrotik tiraka, ze oso karro astuna da konpainia bat eramatea, eta garai honetan are gehiago, batez ere iruditzen zaidanean gure gizarte honetan, eta esaten ari naiz, estatu espainolean, kultura berez, ez dalako, ez du behar duen prestigio hori edo ez dut sentitzen dagoenik egon beharko luken tokian. Orokorrean gizarteak erabiltzen du bere, oziorako, baina ez da jabetzen zenbat laguntzen duen esaten ari garen horretan, gizartea kritikoago bat sortzeko eta empatikoago bat. Orduan, nik uste lan handia daukagula edo politikariek egin behar dute, eta gizartea pera, baina horretarako sensibilizazio punto bat behar dugu eta eziketa. Eta nik uste hori ja hezkuntza formalean egon beharko luken zerbaitela. Begiratzen duzu iparralderantz eta enbidia sentitzen dut batzutan, nola bizi duten kultura lehen mailako behar bat bezala, eta hemen asko hola hitz potoloak erabiltzen dira, eta oso gutxitan diskursoetan, eta baina gero errealitatean hori ez da. Entzutenet ikusten ari zaizkigu, hurbilekoak izango zaizkizun batzuk, ez da, Aritz Alamakak esan du, hau bai, Tom Billy momentu, herrik asko agurtzan, hau pagur, emakume, todoterrenoa. Bueno, arte zenuten munduan ere hurbil den beste emakume batek galdera helarazi nahi dizu. Imagina dezagun kamerinoan zaudela, eta horra aurrean dauzkazula zure kutixiak, zure kutxunak, gauzatxo batzuk, han eta hemen bildutakoak, entzazlan batean, prozesu batean, Barkatu, moztu da galdera, jarraituko du? Batean, erdai batean, zintzuk izango ziren objektu baitagarri horiek. Kamerinoan zaude, eta zeintzuk izango ziren objektu maite horiek. Olatz behobidek helarazitako galdera. Utan antzeman duzu, baino entzulei kokatzearen. Pare bat zagar, hori faltarik. Hori beti. Pentsa, ikuskizun bat eskaini diot zagarrari, eta gero hainbat ikuskizunetan ere, aretokoetan, erabili izan ditut La Rosa dardodunak. La Rosa? Nola, la Rosa? Dardodunak.
arrosa lorea, dardoa dutenak. Eta hainbat ikuskizunetan, eretan, hola joan dira, saltoka, batetik bestera, eta... Beraz, zure marka dira. Parkatu? Bai? Zure marka direla, zure lanak identifikatzeko modu batera izan daitekela, arrosena. Bueno, bai, badu hor kontradizio handi bat, ez? Arrosa zerbait poetikoa, zerbait maita, eta dardoarekin dihoa, ez? Orduan, bueno, ideia, bai, nahi gabe, baina erabili du toki askotan, eta pentsatzen du baduela hori, ez? Esaten dudan horretatik poetika eraldatzailea, edo, hortik badaukala. Eta zagarrarena lasaitzeko. Jendeak zigarro erretzen zuen, eta ni zagarra jaten du. Agurtzane, gu ere lasaitu gara zu eta Oianak ekarritako arte eszenikoen hausnarketa esango nuke kultural eta soziala honekin, eta lasaitasun hortatik agurtu ere egingo zaituztegu bioi, baina aldez aurretik gure eskerrona eta musu bana, Oiana, zu datorren astera arte, eta agurtzan ezuk nahi arte. Eskerrik asko. Ondo, segi. Agur kuadrilla, berdin. Agur. Lasai geratuko gara untzaren kantu honekin. Atzo gatibutarrak izan genituen gurekin, bihar eurak izango direlako protagonista naiz kontzertuetan. Gure musikaren alde, naizek antolatu dituen kontzertu sorta hontako lehenengoak. Zuen sarrera lortzeko 5 euro besterik ez da behar. Taldei babesa emateko 5 euro, eta hor... Eta 5 kontzertu ikusi eta entzunal izateko 20 euro. 20 euroko bonoa 5 kontzertuak ikusteko. Hori da, eta tartean zein izango ditugu. Orain txentzuten ari garen, untza taldea, nogen taldea, zetak, baita entol Sarmiento ere, eta gatibu bera, esan da bezala, bihar gaueko 10:00, 48 orduz izango da, ikusgai, eta 10:00 benetan gozatzen hasteko ordua, baina 9:00 aurrera, Etxarri, Arrate eta Irurok, hortxe egongo gara, kontzertua berotzen. Guapo jarriko gara, Hasiera ordua, 10:00 beharrean, 9:30. Guk behintzat, bigarren kafean esango dugu 9:30 hasiko direla. 9:30koa ireki izango da, ez? Hori da, hori sarrerari gabe ikusi eta entzungo duzuen naiz irratian. Bueno, horixe nahi dugulako lehenbailen gure taldeak berriz ere errepidean izatea, kontzertuz kontzertu, plazaz plaza, holtzaz holtza, baina bitartean behar dutelako gu guztion babesa. Eta baita, naizek noski hemen eman nahi izan dien babes hori ere. Zuek pentsatu nola gozatuko duzuen streaminga, taberna batzutan izango da, baita hainbat herritako plazetako pantai arraldoi eta horrelako lekutan. Eta noski, streaming bitartez, zuen ordenagailuan, zuen musika ekipo honetan, irratian. Aukera ikaragarri pila dozkazue, bihar gaueko 10:00 aurrera gatibu gozatzeko. Hori izango da lehena, baina hortartean aipatu dugun bezala, bestelako taldeak, nogeneko lagunak, untzakoak, entol Sarmientokoak, eta noski, baita, zetak bera ere. Errepidean nahi ditugu berriro, eta errepidean kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar gehiago! Agur denoi, musu bana! Bihar arte! Estan neren txiste bat, ta hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan.
Txarrenari onena, esan du batek iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriai. Bai, mikroak irikitu dugula pixka bat, dantzan eta kantan ari garela. Zetak edo zetaken esreda dau. Vale. Arrate, hori zurekin sarteko izan den komentario gaiztoa izan da. Bihar gara bueltan, agurtu gara, baina berriro agurtu nahi dugu, ze bihar bidaiatzeko aukera izango dugu, gure amonekin kafesnea gaietekin hartzeko, gure... Eta gaztetxoenekin ere bai. Bai, puintarte izango dugu, Katxalin eta Maurorekin gurekin izango ditugu. Seguruenik Peio ere etorriko da. Peio etorriko da? Nik uste dut baiet. Buah, Peio nahi dugu gurekin. Peio dela diruntza guletako jasodunetako bat. Ez da usartuko bere, kamera aurrean azaltzen, nik uste dut ez, baina, bai. Bueno, bagoazela. Baina, ahotsez bai. Ahotsez izango dola, bagoaz ordua dugula gainean, zetaken errepitekin bilarte. Zeruan baino lehen, errepidean geldikaitzak garo. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura. Keep calm and bigarren kafea.